dice ciocciola. E ondo pasako ez duten, eh? Ja. Zuran kartela beiratuko ez. Aina izela, aina izela, zegeko nahi zuzatia ba. Nik ama izan nahi nun beti da nik jakin deten? Ez. Ez, eta gainera nire zalantzak euki ditut. Eta nik orduan bikotea nun, baina ez gauden ez da ere gure honenian, eta nik erabakin nun unia eukitzia, bikotekin edo bikote gabe. Zer, jode, ba, kartzelako metodua? Zer, kartzelako metodua, jode, pues, tipuak zea potuan sartzen du eta gauzu jeringakin. Ah, bale, ah, pues, hoxe ingo dugu. Lehenengo aldian, oso hotza bezala izan zen, porque izan, mo, kaixo! Bilera batetik antzetorren beha, gugeuden bilegan, hola, goian, goian eserita, tipua komunian, eta gu, gu, zaman zein bar da. Ez, hola, biti, behira, zain, eske oso egoera xelebria da. Ez dakizu oso ondo nola, eske, egitea da, jode, ez dakizu oso ondo zein. Total, gero agertzea, eta... Nik izuten. Bale, bale. Hemen egon goa, digo jo, porque txekan, jo no, aki no veo nada. Pero bueno. Hoi lehenen goa aldillan. Hori da. Etero araua. Jutezea matrona gana eta galdetzea izu. I el padre, pues el padre no. Eta geolegia moldatu da, adila. Gure sentimendut eta ez alrebes. Tu eta gu eta gurekin biziko dianak, niretzako ere familia dira. Ba, gure lagunak eta gukin bizitianak, niretzako gure familia dira. Eta gure potxokak gure familia dira. Eta gure txakurrak ebai eta gure oliok ebai. Gutzako familia dira. Bezu alpedrada bat irbituko zaizu, baina niretzako lada.